Kaixo, bideo honetan egingo dugu 1989an ekainean agertu zen ariketa bat, eta esaten du, lurraren erradioa ematen digute, eta esaten digute 20 kilogramako masa bat lurraren gainazaletik 300 kilometrotara altxatzen dugula. Bale, lehenik eta behin esaten digute altura horretan ea zein izango den gorputz horren pisua, bestetik esaten digute ea gorputz hori hasieran lurrazalean egonda igotzerakoan energia potentzialaren aldaketa, eta azkenik esaten digute 300 kilometroietatik askatzen badugu ea lurraren gainazalera zein abiadurarekin helduko den. Bueno, hau da gure problemaren irudia, daukagu gorputz bat gainazalean, M masa txikia daukana, bale? Lurra izango du M masa handia, hemen kalkulatu dugu datuetan daukagu jarrita, eta gorputz hau eraman behar dugu lurrazaletik orbita honetara. Orbita honen altuera H, datu bezala jaso dugu hemen 300 kilometro, metrotara pasatuta 3 bider hamar behar bost. Gauzatxo bat, ez da berdina esatea zein den orbitaren altuera eta orbitaren erradioa. Orbitaren altuera esaten badigute, neurtzen dugu lurraren gainazaletik, beraz H. Eta orbitaren erradio esaten digutenean, neurtzen dugu lurraren zentrotik. Zelan pasatu altueratik erradiora? Orbita baten erradioa izango da beti, lurraren kasuan bagaude, orbitaren erradioa izango da lurraren erradioa gehi orbitaren altuera. Kasu honetan, gu dauzkagun datuak dira 6,37 bider hamar ber 6, hori da lurraren erradioa, gehi H, kalkulatu gumezela da, 3 bider hamar ber bost metro. Hau hamar ber 6 da, hamar ber bost, batu izateko biak eraman barretugu hamar ber 6ra, beraz, hau baita ere, honela idatzi dezakegu 0,3 bider hamar ber 6. Hau egin dugu txikiagoa, eta hau egin dugu handiagoa. Beraz, hamar ber 6, 6 hogeita mazazpi gehi 0,3, 6 hogeita zazpi, eta azken finean da, hemen adierazi duguna. Hori da, argi izan behar dugun lehenago kontua. Bale, eskatzen digute kalkulatzeko zein den objektuaren pisua altura honetan. Argi izan behar duguna da, eskatzen bat digute gorputzuaren pisua, eskatzen digutena da gorputz horrek jasaten duen indar gravitatoria, bale? Eta indar gravitatoria gorputz honek eragiten diona. Modula bakarrik kalkulatu behar dugu, ez norabide eta noranzkoa, beraz negatiboa eta vektore unitario hemen batzuetan agertzen dena azten dugu, eta bakarrik begiratu nahi dugu zein den bere modula. Hemetik daukagu G gravitazioaren konstante unibertsala, M izango da gorputz handeiaren masa, M gorputz txikiaren masa, eta R izango da bi gorputzen arteko distantzia, baina ez H, baizik eta orbitaren erradioa. Datuak sartzerakoan, egiten dugu kalkula eta ematen dit, emazazpi koma laurogeita meretzi bider hamar, bazkenean eskemara mugitzen dugu, 169,9 Newton. Eta hau izango da, gure lehenengo galderaren erantzuna. Bigarrenean esaten digute kalkulatzeko energia potentzialaren aldaketa. Delta hau, iruki hau, adierazten du aldaketa. Beraz, egin behar duguna da, definitu behar ditugu bi un ezberdin, bat izango da hau, eta beste izango da hau. B-koari gehituko diogu A, berdin dio zein den A eta zein B. Gero koherenteak bagara, ez dago arazorik. Eta orduan kalkulatu behar dugu diferentzia, eta izango da energia potentziala B puntuan, gehi energia potentziala A puntuan. Biratuko dugu zein den energia potentzialaren adierazpena, sartuko ditugu leku bakoitzean sartu beharreko datuak, eta zenbat ematen digun. Hemen jarri dugu B puntuko energia potentziala, bai? GMM eta azpian jarri dugu B punturainoko R, eta bitu. Nola B puntua hemen dagoen, R lurraren zentrotik neurtzen den, bazkinan izango da, hau ez da lehen kalkulatu duguna, RL gehi H, hau izango da, RB 6,67 bider hamar ber 6. Bestetik daukagu hemen RA, eta da haren posizioa, hau izango da RL, lurraren erradioa, izango da 6,37 bider hamar ber 6. Negatibo hau honekin positibo bihurtuko da, eta bersa geratzen zaigun hemen. Hori da komentatu duguna, ezta? Sartu ditugu balioak, eta horrelako honek ematen digu minus 120 bider hamar ber 7, eta honek ematen digu plus 125,75 bider hamar ber 7. Nola biek daukaten hamar ber 7, egin dezaket minus 120 plus 125,75, eta horrek ematen dit 5,75, eta horrein bai bider hamar ber 7, eta hau da energia potentzialaren aldaketa. Komentatzeagatik gainetik, aurreko gunean klasean niri ikasle batek esan zidan, horrelako adierazpen igual luzeak edo jarri beharrean, berak nahiago zuela kalkulatzea energia potentziala puntu batean, hau alde batetik, beste energia potentziala beste puntuan, hau beste alde batetik, hau da, egite alde batetik energia potentziala B puntuan adierazpenarekin, eta kalkulatzea, beste alde batetik energia potentziala A puntuan eta adierazpenarekin, eta gero egitea kenketa.
izatez berdin-berdina da, baina bai, arrazoi dauka, horrelako gauzak luzeak batzuetan, zuentzako liosoak izan daitezke. Bi modutera ere, ondo dago. Orain bai, joango gara, C puntuarekin. Azken honetan esaten digutena da, B puntutik askatzen badugu, bai, gure gorputza, zein abiadurarekin helduko den A puntura, hori azkenan da erorketa askea. Eta horrelakoetan erabili behar duguna da energia mekanikoaren kontserbazioa. Energia mekanikoa B puntuan eta energia mekanikoa A puntuan berdinak izango dira. Bueno, fijatu behar garen gauza da, hemetik B puntutik askatzen dugula gorputza. Beraz, horrek esan nahi du, B puntuan bera abiadura 0 dela eta hau horrela geratzen dela. Hau gogoratu dela energia potentziala B puntuan, hau da energia potentziala A puntuan. Eta nola gu hau kalkulatu nahi dugun, hau bestaldera eramaten dugu. Beraz, pixkat antolatzen horrela geratzen zaigu. Zergaitik jarri dudan horrela? Aukera bat izan ziteken datuak sartzea eta kalkulatzea hau behar. Baina nola aurreko atalean, ja kalkulatu dugun zein den energia potentzialaren aldaketa, eta justo, hemen agertzen zaiguna, EPB, ken EPA, hau da, delta EP, lehen kalkulatu duguna, zergaitik ez dugu sartuko hemen zenbakia, eta kalkulu asko aurrezten ditugu. Beraz, ja, delta EP lehen kalkulatu duguna hemen daukagu, bat zati bi masa da gorputzikiaren masa, eta orain egin duguna da VA askatzea. Egin duguna kasunetan da, bat zati bi ona eraman goian bi bezala, 20 bera eraman zatitzen, eta gero karratu hau kentzeko, erro-karratua. Erro-karratua hogiterakoan, geratzen zaigun emaitza da, 2,37 bider 10/3 metro segundu. Hau da, 2370 metro segunduko abiadura izango du gure gorputza lurrarekin talka egiten duenean. Eta honekin ja bukatutzat emango dugu azterketa hau.